Ni 14 urtekin hasten nintzen ikasten, eta hortze, gero, ikasi dut dendan, nire dendan, hori ikasi dut. Eta nire lagunak dana euskaldunak dira. Eta ni juten naiz alabarekin, eta bere lagunak, Astigarrakoak, euskeraz badakiten. Astigarrako jendea, euskeraz badakiten. Gero zona berri hartan, etorri dira jendea, igual erderaz gehiago jotzen duten, baina niri amorro benetan ematen diana da, kuadrillak aurrak erderaz entzutea. Eta kaletikan eta mama, papa entzutea, niri ematen dit niri. Errespeto guztia, baina niri dago hemen tik, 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 amorro ematen dit. Eta hori niretzako nikaitzen dut eta egunero euskeraz hitz egiten dut, herrian, medikuan, udaletxean, dendetan, euskeraz hitz egiten dut. Eta hori, ni aurrak ikusten dut erderaz aldetikan. Adibidez, oain ikusten da euskara maila aberezago. Zenbait jende etorriak bai Bizkaitikan edo probintzitikan, orduan bakoitzak saiatu behar du bere euskara mantentzea. Oso aberesgarria da entzutea beste herriko xarma hori euskarena, orduan nolabait aberesgarri egiten du herri bat halako portaerarekin.